Badirudi, estetikaz hitz egitea, begietara heltzen zaigunaz hitz egitea dela. Ikusgarria denaz, polita denaz, estori batean elkarbanatu daitekenaz edo tendentzia bihurtu daitekenaz. Baina artea ez da inoiz forma hutsa izan. Beti izan da edukia, testuingurua, ideologia, jarrera. Baita begibistan nabaritzen ez denean ere. Arazoa da, gainesposizio eta kontsumo azkarraren garaian, dimentsio politiko hau lausotu egiten dela. Ohitu gara edertasunaz pentsatzera, edertasuna bera helburu nagusia balitz bezala. Baina aitzitik, arte oro, baita dekoratiboena ere, posizio hartze bat da. Ordezkatzen duenagatik, erakusten edo izkutatzen duenagatik, sortzen den posizioagatik eta interpretatzen duen subjektuagatik. Kaixo, jarri garrantzua beratzen mesedez, nik hartu egin zait. Gero arte. Kaixo entzule, eta ongitorri beratzen podcastaren beste atal batera, ez dakit denboraldiko azkena ote den hau, ez nago seguro, baina agian bai, osea que agian azken pistoletazoa urtengoz behintzat. Eta hasierako hitzak adituta, agian sumatuko zenuten ze gai landuko dugun gaurko gonbidatuak zeintzuk diren ikusita agian ere beste pistatxo bat edo baduzue bertan. Eta hain zuzen ere, hasiko naiz, ni ondoan ditudan, bi pertsona hauek aurkezten, oso agenda okupatuak dituzten bi pertsona dira, osea, que lehenik eta behin eskerrik asko, tartetxo bat egiteagatik beratzenen egotearren. Gaurko nobedadea, beste fiturin bat daukagula, eta da Tuli. Hortxe... Kaixo. Bueno, nire ondoan eserita, Ane Zuazubizkar, bertsolari eta kazetaria. Ongietorri eskerrik asko, zer modu zaude? Ondo, urduri pixkat orain. Sintoniarekin jarri naiz pixkat urduri. Bueno, oda bertxotan bezala hasierako agurra bota eta jaukerrena eginda. Eta berondoan eserita Igotz Mendez, jofe bezala ezaguna, kaixo ongietorri. Zer modu zaude? Oso ondo egia esan. Pixkat urduri ere bai, baina gustora. Gogoekin egia esan. Eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Zuei, mila esker. Gaurko gaia estetika da, estetika, moda, itxura, kapa asko dituen gai bat, eta gusaiatuko gara kapa horietako batzuei kasu egiten, baten bat agian kentzen, beste batzuk igual ez ditugu ikusi edo ikutu ere eginen, baina bueno, izketaldi edo tartarronetan barituko gara eta ea zer ateratzen den. Oraintxe fijatu naiz, biak beltzez jantzita zatoztela, ez dakit kasualitatea den, pentsatu duzuen... Ze jantzi? Ez, egia esan ez. Nik, egia da, beltza elegantetzat hartuta gola. Bueno, ere bai funeral batera joateko, baina ez da nire kasuan erabaki konstiente bat izan. Ez dakit zure... Nire kasuan bai. Bai, Bai, ez dakit. Beltza da niretzat. Jazteko behintzat, segurtasuna ematen didan kolore bat, eta ustut gero hitz egingo dugula ez. Ustez neutroa izateaz eta neutro jazteaz eta bar, baina bai, gaur goizan ez nekien oso ondo zer jantzi esan dut, beltzez. Bueno, helduleku bat. Seguro. Bai, noski. Biak etorri zarete oso ongi. Zuere bai, Hori, eskerrik asko. Eta bueno, hasierako hitz horietan, badago esaldi bat niri, gustatzen zaidana eta interesgarria iruditzen zaidana, eta hauxe da. Gainesposizio eta kontsumazkarraren garaian, dimentsio politikoa lausotu egiten da. Ohitu gara edertasunaz pentsatzera, edertasuna bera helburu nagusia balitz bezala. Eta galdetu nahi nizuen, ea zuentzat edertasuna baino estetika hartuta, zenbatean den zuentzat helburu, estetika, zenbat buelta ematen dizkio zuen, ez? Edo ez ote den beste helburu batzuetara heltzeko bidea, edo bueno, ala beharrez pasa beharreko tarteko helburutxo bat. Galdera pixka raroa da, esan barra dago bota dut, baina... Depende, nire kasuan depende. Izan daiteke edo helburu batera ailegatzeko erraminta bat, ez? Nik uste kasu horretan,
ezin dizudala ezer konkreturik erantzun, osea, hori, egoeraren arabera edo helburuaren arabera, esango nuke dela, bueno, zerbait, pues hor limbo batean dagoena, ez, niretzat, nire kasuan. Bai, nire kasuan ere antzera. Uste dut, saiatzen naizela normalean izan dadila bitarteko bat beste helburu batzuei lagunduko diena, hau da ez dut uste denik zerbait albo batera utzi daitekeena eta esan ez, estetikak ez dauka nire jardunean lekurik. Ez dut uste hori esan dezakegunik, edo nik behintzat esan dezakedanik, baina batzuetan uste dut, edo nahi baino gehiagotan uste dut, bai erortzen naizela ez, estetika helburu izate horretan, edo nahi baino gehiagotan joaten zaidala balantza horra. Naiz eta pentsatu bitarteko bezala erabiltzen ari naizela. Hori egia da, bai. hori egia da, bai. Eta ere, ez dela movida aislatu bat, zuk esan duzuna. Nik uste beti dagoela, badagoela beste helburu bat horrekin batera datorrena, edo, ez dagoela hori esan dudana. Ez dela etortzen bakarrik, ez? Edertasunaren movida hori. Osea, beti dagoela beste zerbait ez inguratuta. Osea, igual edertasunaren helburu horrekin beste movida batera ailegatzen zara, edo beste movida bat lortu nahi duzu, osea, ez dela bakarrik movida bat. Osea, hori. Bai, eskia da oso baldintzatu dagoela faktore askorengatik, eta hau beste atal batean ere pixka bat komentatu genuen nola batzuetan oholtzara egotzen zarenean, jendaurrera egotzen zarenean, segun ze testu ingurutan zauden, igual nahi duzuna da desagertu, zure gorputza pixka bat desagertzea. Eta jotzen duzu estetika batera, ez? Naiz eta gian ez izan, aitortuko bazenio zure buruari, zemateko garrantzia ematen diozun estetikari, igual ez zenuke hori hautatuko, edo... nik txapelketara joaten naiz lan egitera, edo nahi dudana da nabaritzea lanera noala, eta orduan bakeroak eta kamiseta beltz bat jantzen ditut, ez? Eta horrekin noa. Zer lortu daiteke modaren bidez? Eta ja igual jaitsita sorkuntzara edo zuek zuen eguneroko horretan bizi duzuenera, modaren bidez zertara heldu zaitezke? Niretzat beste zerbait espresatzeko erraminta moduan erabiltzen dut nik, adibidez, moda, beste batzuetan igual kontrakoa ere egiteko, osea, igual desadostasunak sortzeko, nire proiektu edo nire movida finalaren artean eta estetikaren artean, de repente movida... hori, desadostasun sortzeko, ez dakit, badago jolasteko eta horrekin nahi duzuna egin dezakezu, ez? Osea, nik holan ikusten dut. Eta, nik aitortzen dut, niretzat moda oso presente dudan movida bat dela nire proiektuan, eta ez bakarrik artistikoki ere, nire egunerokoan, nire buruan nolakoa den espresatzeko ere erabiltzen dudan movida bat dela. Orduan, nik holan ikusten dut. Zinteresgarria txokea bilatzearena. Hori horitu zait oso... Bai, oso bai. Gustatzen zait. Niretzat bada zerbait, hori, saiatzen naizena ematen daukan pixua, ez gehiago, ez gutxiago, ezinezkoa da, Baina saiatzen naizena ematen daukan pixua, eta igual, onartuta, edo, konparaketa eginda, eta gero seguruenik hitz egingo dugu, estetikaz bitarteko edo tresna bezala. Baina, onartuta hizkuntzak ez direla tresna hutsak edo hizkuntza guztiek badauzkatela atzean beste kontu batzuk, uste dut niretzat estetika edo autoestetiko txiki guztiak direla hizkuntza bat. Hau da, hizkuntza bat gehiago, erabakitzen duzunean moduan ez dakin ora joan eta euskaraz hitz egingo dut, edo ez dakin ora joan eta hitz egingo dut, berdin zait, serioago, informalago, ez dakit, oso eremu formal batera joan eta modu informalean hitz egin txokea bilatzeko, edo eremu oso informal batera joan eta beste hori egiten dugune bezala, edo erregistroa aukeratzen dugun bezala, niretzat estetika bada hizkuntza bat gehiago edo. Seguruenik bere kontraesan guztiekin eta espazioaren arabera eta lekuaren arabera izango naiz koherenteagoa edo ez, eta ez dakit. Estetika gurutzatzen ditu gauza pila bat, eta gurutzatzen ditu generoa, klasea, lurraldea, beste kontu batzuk ere gurutzatzen ditu, eta orduan uste dut hori dena kontuan hartuta ere, niretzat dela beste hizkuntza bat.
guztiz ados horrekin egia esan, bai. Eta gustatzen zait txokea Bai, bilatzearen ideia hori, ze bada zerbait oso modu xumean eta segurenik badauka zer ikusia ez, bertsolaritzan gertatzen zaigu eta bertsolaria bada oso, ezakit pertsona bat ari da hor kantuan eta pertsona bat ari da bertxotan, baina igual oso bat patekoa denez edo eta ez daukazunez, badaukazu, jarrikortasun batekin eta ari orokor bat eraikitzeko aukera, baina askotan da testu inguru berrietara zoaz, eta askotan edo ez zaituzte ezagutzen, edo ezagutzen zaituzte oso gutxi, edo eta igual musikan badago beste narratiba bat eraikitzeko aukera, bete beharra, ez dakit hori gero. Bueno, Baina txoka bilatzarena batzuetan bada, ez? Jo, ez dakit nora noa, hemen badakit bertsolariaren iruditeriarekin lotzen dutela, gutxi gora bera horrela jazten den pertsona bat, ez dakit, eta duzu, soineko roxa bat. Bai, hori egin izan dut, gero atera izan zait oso gaizki, edo pasa izan dut gaizki, horregatik da hizkuntza bat gehiago, eta batzuetan basmatuko zu erregistroarekin, beste batzuetan ez, eta gero norberak ere zein darre daukan, baina hori. Ez dut uste denik zerbait, batzuetan horrelako gauzetan ematen du estetika zitegitarren izan zaitezkela oso naifa, eta oso gauza utxalei buruz ari zarela hitz egiten, edo hemen ari zara 20 minutu hitz egiten, zergaitik erabaki duzun, ez dakit, nengo bertsolariera joatea txuriz jantzita joan beharrean beltzez. Ez? Ja. Jo, baina, bai. Zerbait oso individuala izan daitekeela edo, baina uste dut aitortu behar diogula, badirela zeharkatzen duten gauza pila bat, estetika zeharkatzen dutenak, eta horren arabera hitz egin hausnartu behintzat horrelako lekuetan. Bai, eta gero niretzat ere konturatzea, eta igual bere garaian nien nintzen oso konstiente hontaz, baina jendeak ikusi egiten zaituela, ez bakarrik entzun, zure musika ez bakarrik entzuten, zure bertsoa ez bakarrik entzuten, eta jendeak zure iritzi bat, zure inguruko iritzi bat sortzen du baita ere erakutsi nahi izan duzun itxura horri dagokionez, ez? Eta horrek zenbateko garrantzia izan dezakeen ere zilegitasunean, aitortzen zaizun tokian. Ni hortaz konturatu nintzenean, ostras, ja hasi nintzen, igual, ez dakit, buelta batzuk eman bar dizkiot ere kontu guzti honi. Osea, egia da, hori eszenatokian gertatzen dela, edo edozein esparrutan, baina zure bizitza, eguneroko bizitzan ere bai gertatzen da. Eta adibidez, zuk adibidez, sor ditzazkezu, aurre iritzi batzuk pertsona baten inguruan bakarrik bere estetika begiratuta, edo de repente igual pentsatzen duzu, ikusten duzu pertsona bat, bakitau klitxe bat dela, baina erabiliko dut hau azaltzeko, ikuste duzu pertsona bat tatuajes josita, peinado konkretu batekin, eta pentsatze duzu, pues igual pertsona honek, ja sortzen ditu aurre iritzi oso konkretu batzuk. Eta igual gero ezagutzen duzu eremu pertsonal batean pertsona hori, eta pertsona hori bada medikua, edo bada movida beste, osea, zu pentsatzen zenunan kontrakoa. Orduan, uste ere bai problematika bat dagoela, edo movida bat dagoela gizartean, orokorrean, eta uste badiogula beldurra ez etiketatzeari, ez? Uste etiketatzeak edo zerbait kokatzeak laguntzen dizula, ez dakit, eremu seguru bat sortzen, edo... Ordena mental bat jartzen, ez? Igual, bai, ez dakit zer den, konkretuki. Eroso sentiarazten edo. Bai, ez dakit, niretzat bada ulertzea eta denok daukagula puntu hori, eta bizigaren gizartean estereotipoetatik abiatzen garela askotan gauzak eraikitzeko, eta gauzak deseraikitzeko ere bai era berean, ez? Orduan, euskagu kajoi batzuk eta joaten gara sartzen, nire aizpak esaten dit naizela moderna pija bat. Orduan, ez dakit, hemen zaude eta orduan gero horrekin jolastu dezakezu, baina neurri batean ere laguntzen du halako kajoiak ditugun ez eginda, txokearen bila joaten zarenean, kajoi horiek existitzen direla ikusten baldin muzu eta hartzen baldin mazara existitzen direla, gero austera joatea ere izan daiteke oso divertigarria edo ezakit aukera bada. Ze batzuetan badirudi, ez estetikarena da, pixkat goizean erabakitzen duzuna zer jantzi, edo ezakin nora zoa zenean, jantzi duzun lehenengoa, eta batzuetan uste dut, daukagula joera pixuak entzeko, autu estetikoari, edo izan dezaken garrantzia ez aitortzeko. Eta igual, aitortu behar zaio daukagan garrantzia,
gero erabakitzeko horrekin zer egin, eta desereikitzeko. Baina edo garrantzi ematen diozu, edo gero hortik aurrera ezin duzu ezer egin. Bai. Daukan garrantzia aitortzen hasita, ja lehenengo pausu bezala, nik bota nahi nuen ideia bat, bolo-bolo ibili dena basai sozialetan, nik Instagramen ikusi ditut honen inguruko bideo esente eta oso interesgarriak, eta uste dut batez ere hasitzela hontaz hitz egiten Rosaliak bere CD-a atera zuenean, Rosalia orain dela urte batzuk, zen pertsona bat oso azkazal luzeak zeramatzana, naita, oso kolore biziak, look extravaganteak, eta batean berazken CD-an, erlijioaren estetika konkretu batzuk bere ganatu ditu, jainko, diskurtsoetan ere bere ganatu ditu, ez bakarrik estetikan, baina egon da hor biraje bat, ez? Aipatzen da ere bai, 2008ko kolore, Pantone kolorea txuria dela, kolore ofizialtzat jarri zutena, eta jende asko esaten zuen, guzti hau ez dela kasualitatea, modan jarri izana clean looka zer denezakianarentzat, bada moño oso estuak eramatea, kolore oso, paleta oso neutroa, beige, txuria, kaki, ez, olako kolore ez oso txokanteak, eta guzti hori lotua dagoela, eta oroar modan dauden joerak, badaudela lotuta uneko hegemonia edo joera nagusiarekin. Gizartean dagoen joera nagusi horrekin. Eta niri hori oso interesantea iruditzen zait, eta sinitzen pentsatzen Euskal Herrian hau gertatzen ari da, ze iruditzen zait, ez dakizuen nola ikusten duzuen, baina ez dela inbeste eman, hemen behintzat. Halako... ez dakit. Eta ez dakit den nire irudibena, edo... Igual konkretuki, karo, eske komentatu duzuna oso movida konkretu bat da, eta oso kutsu konkretu bat izan daiteke. Osa, ez dakite, egia esan, ez naiz ez aditua, ez erre, egia da moda maite dudala, naiz ere modan aditua. Eta nik bai esango nukela, igual, nik adibidez, ilorrazkera hau daramat, erabaki nuelako bere momentuan, txikitan bezala utzi nahi nula hilea. Baina, nik bai ikusi ditu dala, ez nigatik, ni de koña. Baina nik bai ikusi ditu dala orain gerozta pertsona gehiago ilorrazkera honekin, edo estetika ez konkretu batekin, baina movida konkretu batzuk erabiltzen direla gehiago leheno baino bai somatu dut. Txandala adibidez, bai, itzuli asko, bai. Muelleak dituzten zapatillak adibidez, eske ez dakit, badaude movida konkretu batzuk bai ikusi ditudanak oso presente ere bai Euskal Herrian. Hori da, bai. Bai, eta gero orokorrean badago eta askotan nola modak edo modaren industriak, eta ni ere naiz aditua. Ba ez ba. Ni ere ez, baina... Por si acaso. Komentatzeko gabiltza, bai. Bai. Modanen industriak badaukala joera edo bintzat industria barruan pixu handiena daukaten etxe handiek eta horretakarren guztiarekin badaukatela boterearekin lerratuta joateko joera hori edo, segurenik boterean dauden pertsonoiek direlako enpresa horien jabeak, eta azken urteetan nabarmendu baldin bada zerbait ez, kolore oso, ez dakit, pastelak, beixa, oso grisak, clean lookaren aipatu duzu, edo nik uste dut badaukala zerikusia markatu nahi delako eta mundua hartzen ari den ultraeskuinariako gero eta joera handioago horren barruan, badagoela joera bat markatu nahi izatekoa gu eta besteak. Eta kasu horretan, ez, gu eta zuzentasuna eta hegemonia dira kolore beixak, clean lookak, ez dakit, guk 16 urte genituenean beste joera batzuk zeuden, eta orain 16 urteko jendea ikusten duzu, eta igual neskak ni fijatzen naizelako, ez? Gehiago, gu zela joaten ginen orain nola doazen, baina ikusten dituzu, eta hori ere asko sareetan eta asko zabaldu da, baina
bulegoko outfitekin edo badirudi badoazela ez? Korporazio handi batera lanera eta orduan uste dut badagoela markatu nahi izate bat hori, hau da neutraltasuna, hau da ondo dagoena, hau da zuzena eta beste guztia da bestea eta gatoz azkenen urteetan beste joera batzutatik eta igual Euskal Herrian badagoelako kontrabotereak beste pixu bat izan dezakelako ez daukana edo gu eta besteak ez direlako beti gauza bera. Baina badagoela joera bat, ez? Nintzat mundu mailan hori egin nahi izateko, hori markatu nahi izateko. Bai, osea, zerbait komunikatzeko oso movida potente bat da, estetika eta zu komentatu duzuna, rollo, egia nik ere gauza bera pentsatzen dut, baina aldi berean ere pentsatzen dut anistasun handia dagoela ere, bai, eta osea, egia da zerbait dagoela hor gigante moduan gauzak markatzen dituena, baina ere niri guaia iruditzen zait ere redukto bat edo milaka redukto hor ere egotea bere estetika konkretuarekin eta guapo iruditzen zait pentsatzea, por lo menos, beti egongo dela zerbait horren kontra egongo dena. Bai, pues hori, adibidez Tradwifean irudiaren kontra edo movida estetiko konkretu baten kontra beti egongo dela zerbait, ez? Bai. Eta hori, berriz ere itzultzen naiz ideia horretara, baina adibidez, ez, Rosaliaren diskoaren kontura eta batzuetan, ez, autoestetikoa da, pixkat, ez, katholikotasunarekin eta kristautasunarekin hain lotuta dagoen estetika bat aukeratzea, halako aldaketa egitea eta autoestetikoak, baina autoestetikoak ez dira sekula autoestetikoa bakarrik. Eta aipatzen ari garenagatik badago beste zerbait. Orduan zuk erabakitzen baldin baduzu, kontzertu batera joatea, pixkat ez txokearen bila, edo erabakitzen baldin baduzu bertso batera joatea ez dakit nola, edo txapelketara joatea serio, beti dago horratzean beste zerbait, ez da bakarrik autoestetikoa. Ematen du, ez autoestetikoa da, eta orduan dago beste auto guztietatik bereizita, eta ez Rosaliarena izan da autoestetikoa, ez badago mundu osoan, ez, joera bat nahi baldin bada kontserbadurismorako, eta da horren aurrean ze posizio hartzen duzun, eta gero, inkluso hartu dezakezula hori, eta ez beste diskurtso politiko batzuk izan, eta gero esaten duzun, hitzez esaten duzuna ere, ez etortzea bat, arroparekin edo estetikarekin esan duzunarekin. Baina eske kasu honetan, haindoaz batera diskurtsoa, estetika eta, ez dakit, berriro ere kasualitatea ez denaren ideia ara itzultzen naiz. Bai, horrekin, oso ongi. Esan zidaten, edo komentatu zuten hor non baiten, krisi ekonomiko handia dagoen garai batean, dena bihurtzen da oso ez ziurra. Osea, ez dakizu lana zer, ez dakizu etxearekin zer, ez dakizu, eta azkenan kontrolatu dezakezun gauza bakarrenetako bat da zure gorputza. Eta horregatik adibidez sortzen dela baita ere gorputzarekiko, gimnasioen kultura guztia eta zaintzearen kultura guztia, proteinak, zenbat jaten dituzun, ez? Horren igoera nabarmen bat, eta gero baita ere, eta oso fuertea da, gorputza berare, osea, honekin bukatuko dut, horri zaitu orain, baina gorputza bera ere, nola baden edo gorputzari gauzkion moden joerak ere horren erakusgarri direla. Egon zen garai bat body positifa modan zegoena, feminismoa bizkat fuerteago zegoenean, eta gero oraintxe bertan mainstreametik datorren guztia da delgadez extrema. Eta hori berriz ere modan jartzea, eta entzun genituen Ozempic gora, Ozempic bera, baina hori eman da, eta hori nola lotzen den baita ere, ahultasunarekin. Oso argal baldin bazaudezu egon baretzarenean modu horretan. Zure gorputzaren egoera naturala ez denean hori ahulago zaude, ez dara gai X gauza egiteko, simaz. Hor badago meloi oso handi bat. Bai, totalmente. Eta iruditzen zait polita. Lehen komentatu duzu, zuek eta gu bereiztearena, ideia hori, eta pixkat horri heldu nahi diot, urrengo gai bat botatzeko, eta honekin jaola gai orokorrei atea itxiko diegu, eta baina hau ere bota nahi nuen. Badakigu askotan aipatu da gustu ona zer den, ez? Edo ederra zer den, hori ere eraikia dela, bakoitzarentzako
zerbait da ederra eta zerbait da polita, baina eraikitako zuek horren aurrean, zer den polita, zer den ederra, badago itxustasuna, deitu dudan joera bat, gazteleraz feismo, deitzen dena, eta da zuzen ere bilatzea estetikoki plazera sortzen ez dituzten gauzak, ez? Izan diseinu grafikoan, izan arkitekturan, izan arropan eta estetikan. Eta garatzea egin zidan, hasi nintzen feismoaren inguruan irakurtzen, eta dago oso zentralizatua Galizian. Ostras, ke guapo. Arkitekturari dagokion ez behintzat. Eta aipatzen dute Galizian feismo asko dagoela, herrietan, landa eremuan, eta aipatzen dute beharrezkoak ez diren apaingarriak dituzten etxeak, edo bukatu gabe daudenak, edo materialak nahasten dituztenak, estilo diferenteak. Eta nik hori irakurri nuenean, eta argazia ikusi nituenean, esan nuen jo, nietzat, desente itxusiagoa dira, oraingo auzoak, zebra, ez, eraikin horiek, txuri beltzak, denak igualak, ezakizu Donostin, Iruñan, edo non zauden, ze auzo guztiak igualak dira, eta bestea da feismo, bestea da itxustasuna, baina era berean, ze guai hori aldarrikatzea. Ni nator oso herri itxusi batetik, Barañain, beti esan dut Barañain oso itxusia dela, eta batean heldu naiz puntu batera, kasi aldarrikatzen dudala Barañain bezalako herri bat, ez? Zeba ez daude Barañain bezalako herri gehiago, zeba dira orain denak txuri eta beltzak eta karratuak eta jazta. Eta itxustasunarena, ezakit hortik doan, talka egitearen aipatu duzuna, igual pixkat ere, ez badu... Igual konkretuki ez, baina bai, izan daitek ere bai, eta niri guapo irutzen zait. Eta ere adibidez niri denborarekin pertsepzioa ere aldatu zait, ez? Txikiagoan nintzenen edo urte gutxiagoekin derrepente ikusten nitun movida konkretu batzuk eta gorrotatzen nitun eta derrepente ez dakit zergatik, badakit zergatik, inkonstienteki, baina derrepente denborarekin hartzen dituzu beste modu batez edo egia da tendentziek zerbait eragiten dizutela buruan, klik bat egiten dutela eta izan zaitezkela gai zure pertsepzioa guztiz aldatzeko, baina niri guapo iruditzen zait, eta kontra joatearen ideia horren barruan guapo iruditzen zait, derrepente feismo aldarrikatzea. Bai, niri ere bai. Hola, korronte bezala. Begira adibidez, nola da, bazegon kotxe bat, Fiat Multipla mitiko hori oso zatarra. En plan, que feo es, horrible, eta orain derrepente ikuste dituzu bigarren eskukoak, eta badira mega garestiak, mega garestiak, oso zaila da baten bat aurkitzea, erosteko, eta bada, orain derrepente jendeak maite duelako. Hor txusia delako. Ja ez dira ikusten egia da, oza, ja ez daude kaletan. Gu unibertsitatean geundenean, gu baino zaharragoa zen ikasle batek, bazeukan horrelako kotxe bat. Gero ere, ikusten badituzu pelikula zaharrak edo espaldiko irudiak, kotxe guztiak dira koloretakoak, edo gehienak, eta gaur egun denak ez bada, gehienak txuriak dira. Itzegin nun honen inguruan, ez dakit norekin aurreko astean rollo. Fijatu zara orain kotxeak direla edo beltzak edo txuriak edo askoz jota gorri bat derrepente. Bai, edo berde hola oso suabe bat, baina bai. Gero hor, egon daitezke bi gauza, eta batetik da ez, zatartasunaren aldarri hori, eta batzuetan jotzen duzula zatarra dena aldarrikatzera, eta ez dakit langile auzoak, adreiluzko etxeak dituztenak, eta toldo berdea daukatenak, eta eta horren kontrapuntua da, zebra etxeak, orain direnak txuriak balkoi, ez dira balkoiak ere, ez? Horrela, lehiate beltz batzuekin, eta hori iruditzen zaigu orain itxusia, baina bere garaian itxusitzat joko zen adreiluzko etxe hori, eta orain erromantizatzen dira, eta ez dakit. Osa, gauza bera, gu 10-12 urte geneuzkanean, panazko galtza zabalak, nik
13 urte bete nituenean edo hoiek modatik pasa zirenen eta galtza pitiloa jaztera pasatu ginen esan nuen, ez dut jantziko berriz panazko galtza zabalik bizitzan. Ez, orain ez daukat pitilorik. Bai, osea, da moda eta nola ikusten duzun ez dakizein eta sartzen zaizun begietatik eta hori da estetikaren zera, baina bueno, bada kontu bat ez nola gero zatartasuna aldarrikatzera jotzen duzun eta momentu batean modak eta tendentziek eta marka handiek bereganatzen duten hori eta ez kapitalismoaren apropiaziorako zera hori eta igual hasten den zerbait oso aldarrikatzailea izatetik eta oso zatartasunaren aldarri bat izatetik bukatzen duen, ba ez dakit, zarako pertsetan jarrita dagoen zerbait, orduan, bueno, bada, ez, etengabe berrikusi beharreko zerbait, eta bestea da, ba orain ez, kotxe neutroak izatearena, eta gaztetxoak ikustearena beixez edo ofizinako lukekin jaztearena, hasierako testuan uste dut esan duzula zerbait, ez? Dena gainesposiziora eta bideratzen den kontuan, eta orain da, denbora guztian ari zara pentsatzen, eta pentsatzen dut gu baino gazteagoak direnak orokorrean gehiago, zer jarriko duzun sare sozialetan, nola geldituko den, ez? Etengabe ari zara zure burua ikusten kanpotik, story baten begiradatik edo, eta orduan, ba ez duzu nabarmendu nahi, eta igual nabarmendu nahi duzu nabarmentzekotan onera, baina ez dakizunez nola nabarmendu onera, ba, ez? Osea, gero eta neutroago eta gero eta eskutatzeko joera hori, igual horrati daude kotxe gris bat daukat. Eta gero, zure estilo propioa zenbat eta gehiago landu, geroz eta gertuago egongo zara itxustasunetik, baina ala beharrez. Ze topatuko dituzu elementuak ez direnak, ez, norma hortan sartzen, eta bueno, zenbat eta urrunago. Oso zaila da, baina niri agiz asko laguntzen dit behintzat konstiente izaten, ez? Bai, zer egiten dudan, egin nahi dudan dudalako, eta, bueno, hori, zer bultzatzen nau zerbait egitera, edo behintzat nire refleksio propioa da behintzat mai batean izatea edo saiatzen berez eukitzea erraminta guztiak edo beldur guztiak edo movida guztiak hor eta ikusi, bale, hau nola egin dezaket nire buruarekin zintzoa izateko eta aldi berean movida, pues bueno, jarraitzeko, rollo... Bai, zintzotasunarik eta potente bat. Entzunen dugu Xabier Lete, oraingo neskatxei jarriak. Haran eskatx gaztiak, zuentzat bertsuak, bistan daukazkitenei petxuta besuak, ez ziran hola bizi, zuen gurasuak, esperantza ederra daukate gaxuak, zartzera pasatzeko egunerosuak. Gona laburra kantzi, hilia moztuta, norra zalduko zaien dabiltza postuta, amaren arrazoiak balio ez duta, berenak haundiago kopeta beztuta, gorputza adornatzen ari... Bale, pixkat, sentitzen nintzen derrigortuta besti hau jartzera, hemen. Temazo bat, baina bueno... letra utziko dugu entzuleak nahi badu etxean berri zentzuteko eta pentsatzeko, baina ekarri nahi nuen, ze hauek dira, bueno, bertso zar batzuk, Xabier Letek kantatuak, baina oraingo neskatxei jarriak deitzen direnak, eta hitz egiten dutena, pixkat nola jantzen ziren, garai hartako neskatxak eta tal, eta kritikatik, desente hauka. Eta ekarri nahi nuen, intro bezala, orain jarriko dudan reel bat ipintzeko, orain dela pare bat urteko reel bat da, Ines Itxaso, bueno, estilista, ustut, esaten dira, ez? Estilistaren hitzak dira, eta bizkat, revuelua sortu zuten gure artean, behintzat, uste dut hortik kanpo ezetz.
gure artean behintzat bai, pizkatxo bat, eta bada justo entzun dugun abestiaren kontrakoa, ez? Eda oraingo neskatxa bat, bertsolariei buruz hizketan eta entzunen dugu. Giztia da, hotza gaina joteko. Garaiko bertsolariak jastezian alkandorakin, txapela jastez zuen, notatzean preparaute ziala erabatea, no? Holtza gaina iristeko, iotzeko, sentibetu bertzuen guztia eta dana. Eta gaur egungo generazioak, nire ustez penaz, jotea zuaderakin, mendiko botakin, eta holakoak. Eta nahi bapen ematit, porque ituen artelana eta ez ematia behaien momentu berezi horrei itxuran garantzia, nire ustez badaka hobetu berra. Hori azkenian norbea ezagutu berda eta ikusi ze sentiarazte jon gustokoen, baino... Eta bueno, hau ez da polemika sortzeko zera bat, baina bai iruditzen zait intro polita edo erabili dezakeguna, egia delako nire ustez urte luzez egon dela Euskal Herrian sinesmen hau de hemen moda ez dela jarraitzen, hemen ez dagoela modarik, estetika jakin bat daukana, modatikat balego bezala, ez? Eta galdetu nahi nizuen zuek pixka bat hori nola ikusten duzuen. Ea ezakit ze iritzi duzuen edo ez, bizi izan duzuen zuen larruan, ez? Ea bizi dugun, bueno, nire ze aldiazu azaldu alo... Bai, pixkat, egia da, bai, rilau da, hori, alkandora jantzten baduzu, prest daude ari zara garrantzia ematen zure buruari, ez? Ea gutxiagotu gaituzten rollo adibidez, estetikaren gatik. Bai. A ber, nik beti pentsatu izan dut, bereziki gure lana dela eskaparate batean, edo eskaparate moduko batean egotea, eta beti egongo da norbait maite zaituena, ez? Edo adose, ez dena egongo ados egiten duzunarekin. Baina bai gure lanean, bai zure egunerokoan, bai, bizitza olakoa da, eta hola izango da. Orduan, bueno, nik jo nahi dut berriz, hasieran esan dudanari referentzia egin nahi diot, eta da, prejuiziak hor daudela, eta egongo direla, ez? Eta, bueno, nik nere kasuan bai euki ditut, eta bai somatzen duzula, ez? Norbait ikusten zaituela hor, txabalkean da, eta gero ikusten duenean nolakoa zaren, edo ezagutzen zaituenean, benetan, ze estetika ustez kapa bat dela, de repente somatzen duzu nola aldatzen den, ez? Ere uste dut, nola esan duzu deitzen dela? Ines. Bai. Uste dut, Inesek aldi berean sortu duela kontra esan moduko bat, zeda, karo, zua aizea, barkatu Ines, zero nada, baina zu aizea esaten Elenao bertsolariak prestatuagoak zeudela estetika pura iduragatik, eta karo, ezea zentratzen ari bertsolaritzan, ez? Baizik eta itxuran bakarrik, orduan zer da garrantzitsuagoa? Nola igotzen den pertsona bat estenatoki batea edo edozein lekutara, edo benetan kontenido, ez? Lehenago komentatu duguna. Orduan, bastakit, ere alderdi estetiko hori aldatu izanak, gauza asko esaten ditu, ez? Bai. Gauza galdatzen dira, eta jazta. Holanda eta olain izango da. Eta hori, erantzun hau ez da izango ril bat, ni bere momentuan, ezakit, uste dut mindu nintzela, edo baserretu nintzela, eta geruzaren batean ukitu zidala hor barruan neukan zerbait, eta gustatzen zaitor uste dut gero pixkat moztuta dagoela, baina Jon Artano kazetariak galdetzen dio, ez? Baina benetan uste duzu, ez? Mendiko botekin doanak edo ez duela pentsatzen, lehen esaten genuenetik, bai. Eta hor badago geruza bat nik uste dela
2000 eta hamarkadetan oso estetika zehatz bati lotuta egon diren zenbait pertsonak, eta segurunik bertsolaritzak ere hor izango du lekua, eta kanpotik euskaldunoi leporatu izan zaigun zerbait bai izan dela, ez? Hauek beti doaz mendiko arroparekin kalera, ez diote ematen nahikoa garrantzi, Euskal Herriko emakumen kontra egiteko bereziki erabili den zerbait izan da, eta asko etorri dena Espainiako eskuinetik, eta oso inkluso kriminalizazio joera baten barruan, eta hor beste geruza bat gehitzen zitzaion estetikaren bitartez, orduan uste dut badagoela hor garai horretako ondarren bat, eta gero dagoela hori bat, ari zara beste zerbait egiten, bertxotan ari zara, ezakit, saio batera zoaz, finalera heldu zara, bertxotara zoaz, kontziente izan da jendeak ikusiko zaituela ikusiko duela zure gorputza, ikusiko duela zure estetika. Baina kontziente izan da horretaz ere, uste dut hori esan aurretik pentsatu behar dela bertsolari ari dela bertxotan, edo musikaria direla, ari dela musika egiten. Eta ni uste dut bereziki edo minduta sentitu nintzela edo barruan egin zidala zerbaitek krak, ze uste dut banizela bertsolari bat gehiago kantatu dena Amerikanarekin mendiko botekin baino. Eta besteak beste, uste dudalako gaur egun bertxotan ari den jendearen artean ere badagoela abanikoa askoz zabalagoa estereotipo horretatik harago. Eta estereotipo hori izan daiteke garai batean trajearekin egiten zuten bertsolariek bertxotan, ez trajearekin bakarrik, eta horrek lotzen du bertsolaritza oso bertsolari zehatze batzuetara, eta nahi bada gizon, trajedun, basarri uztapide, eta beste batzuek kantatuko zuten baserri inguruan, eta gero hasiko ziren emakumeak jendaurrean ere kantatzen, eta gonarekin, eta nahi duzun bezala. Gero etorriko zen belaunaldi bat autoestetiko batekin egingo ziona aurreko estereotipo horri, eta jantziko zituzenak txupak, eta jantziko zituzenak txandalak, eta orduko publikoarentzat izango zena zerbait, austurera egingo zuena, eta gaur egun uste dut ere, oraindik, segun nola jazten den bertsolaria, badela austura edo talka pixkat sortu dezaken zerbait, orduan, nik uste dut, akordatu nintzela oso umetan bertsozalea zen, baina bere estetikoki erreferentziarik topatzen ez zuen neskatila horretaz akordatu nintzela, eta niretzat behintzat gogoratzen dut gainera ze bertsolarirekin eta ze egunetan pentsatu nuen, ni ere atenan egiteke holtza batera, ze badaukat, ez? Topatzen duzu zure Pokemona, hori da nire Pokemona eta horrantz noa. Eta sentitzen duzula zilegitasuna zuk ere hor egoteko. Eta bitz egiten baldin dugu holtzan daudela gero eta gorputz gehiago, eta abaniko horretan erreferente gehiago egoteko aukera dagoela, uste dut, mindu ninduela bereziki horregatik. Gero estilista bezala, ikusi nituen bere lanak, estilista bezala egiten dituen lanak gustatzen zaizkit pila bat, eta uste dut, gehiago dela hori, gurutzatu ninduelako leku jakin batetik. Orduan, noiz bait final batean kantatzen dut, jantziko nahi badu, baina hori, uste dut gauza asko nazten zirela. Onda zari garela, igotz, galdetu nahi izu zuzenean zuri atera zinen hemeneko lagunek egindako pasarela batean, okerez banago, eta gero behin baina goiagotan haien diseinuak ere jantzi dituzu. Hemen da okerez banago Bilboko marka txiki bat, zeramika eta jantzkera lantzen dituztenak, diseinua egiten dutenak. Eta galdetu nahi nizun, zergatik erabaki zenuen bertan egotea, zer den interesgarri zuretzat guzti horrena, eta baita ere, ze esperientzia izan zenuen. Azteko eskerrak Markel eta Estelari, izugarriak direlako, zoragarria iruditzen zait haiek egiten duten lana, haien bizitzeko modua ere bai, eta bizitza ulertzeko modua ere bai, oso artistazoak uste dudalako direla, eta ez dakit oso modu natural batean suertatu zen. De hecho, nik marka ezagutzen nun haiek ezagutu baino lehen, eta ja zerbait oso guapoa iruditzen zitzaidan, eta nik miresten nituen. Orduan,
derrepente ezagutu nituen, haiek ezagutzeko aukera auki nuen, pues lagunak ditugulako aman komunean. De hecho, junintzen zerbait erostera momentu batean, estetikoki oso movida oso identitate konkretu bat dutelako, eta hori ere oso interesgarria iruditzen zait, eta oso zaila ere bai, zerbait propioa eta purua lortzea oso movida lokoa iruditzen zait, eta horregatik ustet konektatu nuela haiekin hainbeste. Eta, simaz, egun batean esan zidaten, oie, preste egongo zinateke desfile batean parte hartzeko, eta noski baietz. Eta, de hecho, asko eskertzen diet, beti prest daude, oie, igotz, zerbait berezia duzunean, edo, bueno, ez berezia, baina nahi duzunean zerbait jantzi, etorri gurera, frogatuko dugu zerbait, eta eroso baldin bazaude, eramantzazu, eta oso guapo daude egiten dituzten mobidak, osea, que txekeatu, posible baldin badezute, eta, albadiet lagundu gehiago, bada elkartruke bat, ez? Osea, nik maite ditut egiten dituzten mobidak, eta me flipa, oiek janztea, eta lortzen baldin badut norbait ikustea, eta errepente haietara jotzea, edo haiek egiten dutena bilatzea, pues super gustora. Ni gustatu zitzaidan asko intzutelako alako, ezakit desfile bat zen edo, baina bazeuden ere J. Martinakoak, Jone Aspiuru garez banago, bazegoen Euskal Herriko kultur munduko izen desente, eta eske ezakit inoiz alakorik egin den. Eta ze potentea, eta ze mimoz landua, eta hemen badago bide bat, iruditzen zai eta oso guaia. Beraien jarduna bat dator lehen esaten genuerarekin, ez? Estetika eta moda ere izan daitezke politika, eta zuk erabakitza jantziko duzun gauza bat edo beste bat, edo zuk ekoizle edo artisau, kasu honetan, bezala erabakitzea material batekin lan egin edo beste batekin, prozesua modu batera egin edo beste modu batera egin, ekoitzi eskala txikian edo ekoitzi ezakin nola, ekoitzi Euskal Herrian edo produkzioa kanpoan egin. Gauza asko gurutzatzen direla, baina hori ere badela politikoa, eta ze jasten duzun ere bai. Eta niri ere asko gustatzen zait, beraien lana. Zoragarriak dira, eta justo komentatu duzuna orain desfilearena, eske zen bakarrik pasarela bat izan. Osa, derrepente haien lagun batek jo zuen txistua, abestu zuen, estena bat sortu zuten, derrepente antzeslan bat, ez da bakarrik movida limitatzen hortara, ez? Eta hori ere asako gustatzen zait, ez direla bakarrik geruz batean edo geruza batean geratzen. Bakarrik estetika. Hori da, edo estetika erramitatzat erabiltzen dutela, beste leku batera llegatzeko. Niri planteamendu hori gustatu zitzaidan bereziki, eta gero ustut Iker Gozategi izan zela argazkiak egin zituela. Hori da. Pasada bat argazkiak. Zoragarria bere lana. Baina niri gustatzen zaitze, iruditzen zait, eta igual eskultura popularretik edo gehiago ari dela azken urtetan itzultzen diskurtso hori, ez dugula egiten bakarrik kantua, bakarrik musika, bakarrik bertsoa, bakarrik antzerkia, normalean kulturan edo euskal kulturan ere horiek denak batera joan direla. Oso gaur egungoa dela disiplinak ulertzearena bakoitza bere aldetik. Eta orduan horrelako proposamen bat, eta ez dakit hori horrela esplizitatzera iristen diren. Baina ikuste esaten duzu, badago aktore bat musikaria dena, badaude musikari batzuk, badago argazkilari bat, badago gero musikari bat performance moduko bat egiten duena antzerki, eta iruditzen zait, oso igual, modernitatetik edo, baina iristen dela puntu berdinera, eta nire horrelako gauzak gustuko dituzun gauza guztiak hor jartzen dituzula, ez dela bakarrik movida bat, baizik eta maite duzun guztia al asador, saltzen duzula. Mugak pixka bat zabaltzeko lizentzia, hartuta. Bale, eta bukatzeko, azken galdera, asko hitz egin dugu estetikaz, hortaz bakarrik hitz egin dugu, eta badauka beste guruza bat dela artearen beraren estetika, eta hau betiko eztabaida da forma versus edukia, baina galdetu nahi nizuen, zuek erabaki zenbat uzatu zenbatez, baina zuek nola bizi duzuen. Zuen sorkuntzan, ze zentralitate dauka batak eta besteak, mezuak eta igual berdina, igual elkarrekin doaz.
Igual, segun, abestia eta segun bertsoa. Bai, ezakit, neuzu labur erantzun dut eta gero iruditzen zaidalako, ez? Hala, Igual, luzatu nahi ez una. bertxotan ez garela jartzen alako kontuetara, edo behintzat ez dut uste, oraindik denik asko landu dugun zerbait, edo ez garela iritsi kajoiak jartzera kontu hoiei, edo, baina gero badirela gauzatzuk intuitzen ditugunak, ez? Eta uste dut gehiago hitz egiten dugula bertsoaz ari garenean, teknikaz eta edukiaz, teknikaz eta mezua. Eta uste dut, teknika ditzen digun hori dela, ze autu estetiko egiten ditugun, nola nahi dugun errimatu, ze oin lantzen ditugun, ezakit, Bai, ze doinu aukeratzen ditugun, eta egitura. uste dut badagoela intuiziotik egiten den zerbait, edo oso barrutik egiten den zerbait, eta igual gure artean eta jartzen dizkiogu hitzak horri, baina igual kanpora begira ez dugu lantzen zera horretan. Uste dut badagoela egiten dugun, ez aurretik egiten dugun beste lanketa bat, eta da, edo behintzat gaur egun ulertzen dugula, bertsolaria ez dela, ez, bertxotan egiten duen ahots bat, gorputza dela, holtzan jartzen den gorputza dela, eta hor, ez dakit. Ni behintzat, uste dut, hausnarketa gehiene gero horra eramaten nautela, eta badaukadala, olako gatazka bat, badago, kontrako estarritik liburuan ez dakit nork esaten duen, gerora jende pila bati entzun diot, eta azkenen gotakoa, Miren Narbaiza Mize musikariak berrian esaten zuen, ez bera hartzen zela, izan nahi zuela neutroa, ez zuela nahi arreta eman holtza batean zegoenean, eta orduan joduela pila bat bere burua tapatzera beltzez jaztera horretarako, eta nik uste dut nik ere egin dudala hori, eta gero badagoela beste zera bat, eta hor badago elkarrizketa bat askotan itzultzen naizela horra, eta da Itziar Ugarte Kuxu Alberdiri berrian egin zion elkarrizketa bat, eta aipatzen du, igual aurreko belaunaldiek ez, baina gure belaunaldiak bizi izan duela asko, jendaurrean jarri denean, txortagarri izatearen beharra edo, eta orduan uste dut, bertxotan ari nahi zenean eta holtzan jartzen izenean, gurutzatzen hautela bi gauza horiek, eta segurunik hori, lehen aipatu ditugunez, osea, generoa, klasea, sexu orientazio ez dakize, gauza horiek gurutzatzen hauten bezala, eta uste dut, baukala gatazka bat hor etengabe, ez? Eskutatzearen eta validazioa, osea, jendaurrean jartzen den emakume bezala, validazioa lortzeko txortagarri izatearen beharra, eta zakit, osea, izultzen naiz denbora guztian korapilatzen zait hor, eta gero hori, bertxotan, ezakit, batzuetan doinu, nik uste dut, batez ere lanketa egiterakoan doinuetara edo joaten naizela, eta garaiaren arabera, igual saiatzen naizela egiten bertxotan apaindura gutxiagorekin edo, baina garaiaren arabera eta bai, ez dakit, beste gauza batzuetan nagoen momentuaren arabera, gustu dudalako lanketa handia eskatzen duela apaindurari gabe bertxotan egiteak orduan. Beti ez nagoela teknikoke, en fin, horretarako. Jo, es Kriston erantzun. Que ba, ni de coña. Es que, claro, hauta gero zer esan, ez? Oso guapo irutu zait, zuk esandakoa. Naiz asko luzatuko, nahiagoet movida potente honekin bukatzea, baina nik aldudan egiten dut, edo behintzat saiatzen naiz, eta aldudan egiten dutenak miresten ditut. Eta hori izango litzateke nere azken esaldia. Ze polita. Basikamente. Bai. Mila esker bilei, ez agit kosetzen zarete, baina goza oso potenteak bota dituzue gaur. Zuk ere bai, bota dituzu. Bai. Eta mila esker beste bine ere, hain interesgarriak izateagatik beti, eta hori gurekin elkarbanatzeagatik. Mi esker. Bukatuko dugu panpin bat bezala abestiarekin. Vamos. Eta aio. Pero persona yo la llevo colgada en un mosquetón en la cintura de mi pantalón. Siempre mi colgante de la suerte. No lo elijo porque contigo